Jo, ze atala. Bai. Komentatu beharko dugu, ez? Bai, torri gurekin. Zer da hori? Nire mugikorra. Bagen musika da. Nigoatzen naiz izan zela azken eguna, grabaketetako azkena, eta ni urrengo egunean behar nintzen oporretan ja. Bai, guatzen naiz. Ni guatzen naiz oso ondo pasan nula. Bai, diferente izan zen. Gautze, gaina hilerria grabatu behar genuen gauean. Itxo egiten guatzen naiz, aber, noiz iten zen nola gaua pixka gehiago eta gau grabatzeko. Eta esan dezuna, denboraldi honetan gauza desberdin pila egiten ditugu. Eta ez bakarrik lekutan, nik Lilin ere aldaketa da. Eske, pertsonaian, como que aldatu behar izan dut pixkat nola interpretatzen azkenean. Bueno, arene koman egon da, Lili egon behar zan pixkat tristeago. Zer utxune handian neukan. Listo, Lili, pasatu da. Osa, nik somatu dut, lehenengo 5 kapitulotan egon behar nintzala pixkat seria eta pixkat bai, neutro arenengatik, areneko mazegon. Eta gero, behin arene esnatzen denean, ja Lili dagoela alaiago. Hombre, guaindik eukitzen ditu, guaindik buruan daka karpe diem gila hori eta hasten da ere gauza pixkat okerrak egiten. Baina bere humorea nik uste aldatu egiten dela gehiago arene esnatzen denean. Noski zerain bere aizpadaka eta... Claro, osa, Liliren zatarene oso garrantzitsua da. Ikusten da. Venga, basatoz, bai ala ez? Ez, barrura noa. Ezken nik uste gaina, Lilik igual nahi duela izan pixket helduagoa bezala, ja igual ez da aurra bezala sentitzen. Eta igual pixket aldatu nahi du hori, eta arene nola koman egon den, pues igual ez da inondo sentitzen. Orduan nik uste horrek ere, zuretzat, pixkat diferente izango zela. Bai. Zenean pertsona aurkitzeko, hori. Ziren aurra zen, Lili, eta orduan nik uste zuretzat igual aldatu behar izan den zula hori. Bai, interpretatzeko modua eta guztia. Eta nik Malen, ni pila gozan zain Malen izatea egia esan ze. Ez oso divertigarria da, ze ni eta Malen geha, oso diferenteak. Eta egia esan, pertsonaia nik más o menos nekan aurkitua ez dela ez, eta nahiko horreixa zen Malenen papera itea, ze hori bihurria dela eta zakiz eta, nire hain ja hasi da pixoet Lilingatik preokupatzen. Eta orduan ja, Malen bihurria den pertsonai jartzea pixkat urduri daun momentu batean, edo pixka beldurra dakan momentu batean, heldutzen nahi dela pixka bat, pixkat zaixi bintzait. Guazten hemendik. Baina zergatik? Lehenago edo berandugo denok bukatuko dugu hemen. Baina zer bat eta beranduago, ezta? Balin bada igual Lili bezala, dela oso heldua izan da beti denik. Pues igual bera urduri egotea eta igual besteengatik preokupatzea eta hola, pues igual ez da intzaia, barena bezala, ze, claro, bera bihurria da, heldutzen nahi dela eta, bai, diferente izan da. Osa, ezberdina izan da grabatzen eta hori dena, eta pixka bat ikusten, osa, nola bideratu Malenen urduritasun eta heldutasun puntu hori. Azkenean zuk esan dezuna, Malenek normalean ditu ideiak, baina denboraldi honetan Lili hasi da pentsatzen. Hori da, osa, normalean Lili da. Hori, pixkat berak aldatzen ditugu. Hori da. Hasi zela pixkat urduritzen Lilingatik eta ez alderantziz. Hori da. Osa, aldaketa hori interpretatzean ere gustatu zait, ze azkenean erronka pixka bat izan da niretzat. Etxean, egoten itzan ere amarekin, gidoiak edo ikasten eta nire makinitu zen. Eta esaten zidan amak, Joana, saiatu hola pixkat maltzurragoa, guain aldaketa horrekin saiatu behar izan nahi hori egiten. Joritzen kontuak egin hola, Malen decepzionatua da, triste edo aserre egoten denean, aserreko alez, baina triste, pixka zain zitzen, beldurra dakanean, ez zanean ondo sentitzen, igual ez zitzen, hain erraixain, ze, hori, nola den pertsonaia oso alaia eta hola. Ze, nik erakutsi behar nun kriston sentimendua, oso gaizki sentitzen zela, ze joritzeko izan zion, santzu modu guztiak, hori. Eta azkenean, porque nire nahi zinu izan, hori da, eta orduan, nik ere ezin nire esperientzia hortan reflejatu bezala. Uste ondo kontatu da gola, eta saiatu ginen ondo erakusten. Hori da.
Osea, jendea igual ez dela konturatzen gauzaiek gertatu daitezkela. Eta azkenean, osea, hori adieraztea eta helaraztea asko gustatzen zitzaidan. Neri baita. Osea, zerbait pixka serioa. Ze xagu. Xagu xerrak! Denboraldi honetan garatzen dugu, pues eso, kobazuloan nahi pila gustatu zitzaidala. Ze, jendea galdetzen eta benetazko kobazulo bat izan zen. Kobazuloan kamera guztiak sartzen, eta ez dakize. Gaina, barrutigen, ikusten da, baina handia zen. Eta gaina egun guztiak ginen hor, eta goatzen naiz, kobazulora juteko, ez zikintzeko jartzen zizkiguten plastikozko poltsak, hanketan, eta gero berdin zikintze ginen. Ze gau, xagu xarrak etortzen denean, bota behar lurrea, eta dena zikintzik ginen. Neri kobazuloa, oso ondo pasan baino zaila egin zitzaidan. Azkenean egun osoa. Ja, eski luze izan zen. Lurrera botatzen. Gero sekuentziak errepikatzen lurrean eta gelditu nintzen hotz. Bai. Ostoak jaso behar errepitu dunean. Oso ondo pasan. Bai. Zara, igual hori da nire gogokoena, Grabatzeko Grabatzeko eske gaina. Osea, zen, bideoklip txiki bat bezala, eta egon ginen kasi goiz osoa egiten, eta ni, enkantaba zen. Bai, katxarro horrekin, baina nik enekin erabiltzen. Eta jartzen nintzen artegian, Bai, eta nik enekin erabiltzen. Eta beste, ez hola. Egon ginen, como, denbora pila bat saiatzen arrankatzen, hola. Bai. Eta orduan bizikleta erre genion. Binetan? Bai. Bueno, kontatu jozu idoiak patioa garbitzera zigortu gintuenekoa. Eta gero, haren erekin ospitalean eta gauden sekuentziak bai. Igual ez dira divertigarria grabatzeko, binen asko gusan zirezkean bai. Bai, ez dakit, gehienetan ere aitona dago, zegila ez da hola oso handia. Bari, gero, aparte, kamarak eta ez dakit, justa horrian, ez dakit, goxua bezala sentitzen izan, ez dakit. Gaina horten ez ditugu eukien beste sekuentzia aitonakin, eta harenekin gutxio. Eta jutea ospitalean gozatzen. Eta gure abenturak aitonai kontatzea eta haren erita, bai. Aitonarekin beti ondo, Jose Ramonekin grabatzea da increíble. Jose Ramon da nire aitona bezala, osea, eske da. Maite dut pila, osea da, azkenean familia neote bezala. Osea, ni hasi nintzenean nire hau ziarten, nien inorrez hau zen. Jose Ramonekin direktamente inun kristungo konexioa. Jator, eta ero zure bai, klaro. Baina, bai. Ba, nik uste dut denboraldi hau onena dela. Bai, osea, ez bakarrik gidoia, baitare, planoak eta argia guztia. Oso ondo, nire pila gozatzen ari zait. Eske nik uste, azkenean, lehenengoan zen, oso dena futbola, gehiena zen futbolai buruzkoa. Eta printzesak azkenean ez ziren hau beste, beraien arteko historia eta hola, ateatzen ziren. Nik uste gehiago zela futbolen zentratua. Eta nola atea ekipo aurrera, eta ez dakize, baina oain, nik uste pixeanak ari gala joten, benetan printzesak nola dien ikustea. Bai, beraien tramak, como, aktore guztiak. Nik uste jendea gehiago entretenitzen dula. Bai, nire esan diate lagunek eta daudela oso engantzatuak denboraldi honekin. Ikusten dute ostiralero esaten diate, Joana, kapituloa gaur behatzitan ikusiko dugu ez dakitze, eta ni, ze ondo ez dakitze. Eta esaten diate oso asko gustatzen ari zen. Eta Gorka da beraien pertsonai gustatzen. Bai. Ja, gustatzen zaila Gorka.